Imanol Agirretxe, 34 urte, usurbildarra. Gure gizartean eta egunerokotasunean barru-barruraino daukagu sartuta futbola, edonon, edozein honetan. Kanpotik, futbolari profesionalen bizitzak inbidia eman dezake. Baina gauza ederrak izateaz gain, beste batzuk ez daukate zertan horren politiak izan. Futbolaren alde ederrena ezagutu zuen Imanolek, eta ara, momenturik gozoenean zenean, gol mordoa sartzen, lesionatu egin zen. 2 urte eta erdi pasa zituen ezin osatu. 2 urte eta erdi, behin eta berriz entzunaz, ean nola zegoen, animoak jasoz. Imanolen itzultzeko ahal egin denak antzuak izan ziren. Futbola utzi zuen gazte xamar. Pikutara joan zaion kirolari ogibidean arreta jarri, edota aurretik geratzen zaion bizitza gozatzea, perspektiba kontua. Elkarrizketan dioen moduan, lesioak lezioa eman dio. Nota onarekin gainditu du, gainera, azterketa hau. Arratsaldeon, Imanol. Berdin. Eskerrik asko. Hemen ire sozialeko atiak ireki eta ire esperientzia pixka partekatzearen, ez? Bueno, jendeak ezautuko hau, gehienak, futbolista izate izalako, gure herrian esaten da bezala, futbolistia. Nahi. Eta, lehenean gaitu komentatzen, ez? Nola, ja 6 urte pasatxo, lesionatu intzea da. Eta horregatik, futbola utzi behar izan nuen, ez? Eta pixka nahi nian jaso, nola izan nuen, ire bizipen hori, ez? Nola gogoratzen dek, lesioa eukita geroko tarte hori? Bai, horren eskerrik asko, onbiatzatikan. Ikusitugu bestiak eta gila zen oso interesgarrik izan dira, bestien historiok, eta asko ikasi dugu, behaien bai. Eta, nire kasun, akaso nire historia bizipena oso jakina izan da, egunerokotasun hortan, mediatizazio hortan oso jarraitu izan dalako nire kasua, eta pixkat beretzia izan badan ere lesioa, mediatizazio horregatik izan da, ez? Azkenean, hoxe guk futbolin ibiltze geha, oso jendeaiko futbol asko guzti zailo, egunero gaude egunkaritan, teleberrek irikitzen, orduan, oso kirol jarraitua da, eta holako kasutan, adibidez lesioa dakasunean, eta rekuperatzen zaudenean, eta prozesu hortan, eta jendea oso pendiente daunean zutaz, egunero zaude ezin deskonektatu, ez? Eta egila da, 2 urte eta erdi luzen, bat dala, bestia dala, inberdala borroka pixkat horren kontra, ezin deskonektatu horren kontra, egunero zaude, lehen hitziten genuna, ez? Kirolariok oso ondo ikusi gaude, baina momentu hortan, lesionatzen zea eta batean munduko, ez dakit, gixajoik handina zea, ez? Jendeak, penaz jarraitzen zaitu, egunero animoki ematen, bat eta beste, eta nire kasun, hasieran lesioa etzan luzeako izango, baina, komplikatzen juntzan, bakuntzak, Europa guztitik ibilia, mediku desberdinetan, sendatu nahian, eta, prozesu guzti hortan, errekuperatu ezin duen gizajo horren papela damakizu gainean, eta kosta egiten da, azkenean zuk objektiboki izatezu, lasaina ondo nago, baina egunerokortan ez dezu eskonektatzen, eta kaso, gure kasun eskuiko honetan egon geha, baina bai da borroka handi bat, inberdezuna zuk zure buruakin lasai egoteko, dena objektibotasun hartzeko, eta ez ambiente hortan kutsatzeko bestela, zuloa azkar jutidakak, ez? Hor, sentido horretan, Markelek esaten zidan nola perspektiba kontua dan batzutan, ez? Arretan nun jartzen duan, igual ire arazua, nahiz talarria izan, huendik eta hundi hau ere bihurtzea basekak, ez? Bai, dudik gabe. Azkenean, ni neukan arazo fizikoa, ez da beste munduko zerrez. Txorkatila segurazki ike okertuko guan, eta hemen jende askok okertuko zuen, eta segurazki hor gehatuko ez zaion, ez? Gaizki zendatutako esgintze horieko, normala dituken bezala. Baina bai, kirol mundu nahonean, elite maila nahonean, baleike horrek ja ire kirol bizitzari agur esateko arrazoi bat izatea, eta kirolari batek agur esan berdi jonean lesio bateatik, kirol mundun, haiz pertsona bat nun,
leheno esan dit gizajo hitza, ez dit burua gizajo eta zartzen, baina kirol ibilbide hortan, ostra, kotxaua, ezin goi jarraitu, azepena, no seke, eta zurrumilo hortan sartze baiz, bai egiladek, bukatu dezakekela, xisko inda ez, orduan, esan deken bezala oso garrantzitsuak enfokia goratea, eta esan, lesio larri bat zeukat, ezin dite aurra jarraitu, baina bizitzak aurra jarraitzeik, beste 40 urte eskate bizitzeko, eta enfoke hori goratatzen baik, pixkat lasaitu berdek eta ez tekerotu biherrez. Orduan, zentzu hortan lan handina horre hote esan, pixkat zurrumilo hortatik atea, burua altxa eta esan, hau erabatea bestea bukatuko da, dazkaten indar guzti jarriko ditut errekuperatzen, baina, bentsat, burutik aldan fresko nagoten garratxi izangoek, datorren guztirako. Azkenian, futbolak badaukala gauza bat, txarra edo dala, jende askorentzat, futbolistentzat logikoa da, zuen ogibidea eta zuen bizitza da, baina beste persona askorentzat, inguruan daudenentzat, afizionatuentzat eta euren bizitzaren zentrua edo muina ere badala, jardun hori eta... Bai, dudik gabe, gaur egun futbolak jende asko butzeu eta jendeak benetan bizi du, azkenean jendeai afektatute jo, futbolak, orduan, zure taldeko norbait lesionatzean nian, pentsa zenba jende etortzen jakitea. Zenba falta zaizu ze partiotako iritsiko zea, gaina segurazkin ere momentu ikonenetakoan harrapatu zian, gol pila sartzen ari nintzen, jokalari garrantzitsuat izaten ari nintzen taldean, eta horrek segurazki oraindik eta gehiago mediatizatuzun nire lesioa eta nire rekuperazioa batez ez. Orduan, alde horretatik presioa ere bada, egunero dazkazu zaletu, galdezka, prentsakoak, kasetarik, deika, noizko beti gustatzen zaigu beti fetxatek bitzia ez. Ni izango nintzen horrengoa nahiko nukena jakin egun ontako jaengo naiz, baina jendeak behartzen informazio hori ez. Gero bestalde, pentsatet klubetik hande bai. Azkenean jakingo bala dute zurazki 2 urte eta piko nintzala, fitxaketakin berdia, hor badago presio bat ez, nire rekuperazioan gainean, kontrolatzen jakin berdana. Zenbat eta presioek jo kendu segurazki lehenu rekuperatuko naiz, ze lana berdin jengo du, baina burutikan fresko ere garrantzitsua izatea, baina egila da, egun askotan gogorra itezala eta nire plan perfektu izatezala zuita jun, nire lanain, kotxe hartu, garajen sartu, garajetik etxea eta inorrekin lase-lase egon gabe deskonektatzea edo nire gauzetan egotia ez. Kale ateatze hori izan bat geratu esplikazioak eman, da animo eta ze, eta noiz da berriro, eta bat, azkenean, hilabete bat, 2-3, baina 2 urte eta erdi egunero esplikazioak noiz, deiak, kotxaua, animo, tal. Horrek bere pixua zekak, baina uste sortez ondo gestionatzen ikasitela, oso hurbileko jendeak bizinak, usurbilen bizinak, betian ikan jendeak asko zautzeak, enak hemen inungo nobedadia ez, hemen ikan ibiltzia. Orduan horrek lagundu zaiak eta bai familiakin eta bai lagunekin eta hor sortzen genuen ambiente bat nun segurazki itzan oso gutxea dintzetan nire lesiotaz, hor bilatzen nuen nire eskapatoria ez. Baina bai, askotan bakarrik egote hori gauza erra izatuan niretzako. Lehen esandek nola Europako esku askotatik pasatu nintzen, osagileak, ez? Baina batzuetan gorputzak behar izaten dizkian moduan mimuak, buruak ere, ze zentzutan, orain dela urte batzuk akaso, ez zan hainbeste lantzen alor psikologikoa, coachinga o danadakua, gaur egun presentzia gehiago sekak bai futbolian, ez? Bai. Sentido horretan lagungarria izango guan momentu horretan horrelako apoioa eukitzia? Bai, guztiz. Gainera eukinin eta oso garrantzitsua dek eta gauzak beste perspektibatean ikuste dituk, beste erabatea enfokatze dituk eta oso beharrezkoa dek. Nik uste horri biltzea dituk, Europan milaka kirofanotan, jiringartian, baina askotan elkarrizketa batek gauzak asko liberatzezkik ez, hitzeiten gaitxik, eta batean klikitek eta esatek, ostra, egila, tio, zein hau, eta ikeragarri laguntzetik. Netzako etzeok elkarrizketa batek, baino gehiago laguntzen duen medizinaik ez. Orduan alde hortatik asko lagundu dugu, apoio hona eukideu eta niri balio izan dit. Eta segurazki lesioa rekuperatzeko, hor zeudek fisioak, medikuak zeudek, baina era berian burua bere leku neukitzeko eta nik esateiten bezala, futbola eta gero datoztin beste 40-50 urteak bizitzeko,
Ostra, nik uste preste hon berdekela eta buruakin lan onduen berdekela, ez? Sentido horretan, hiri oraindik gaztan erdia baino pixo gehiago gehatzen zek, tala izan da dira. Baina, aipatu dut nola Usurbilen jarraitzen duan, nola inguru horrek ere lagundu dian, ez? Eta pentsatzen diat konexio hori ere hor mantentziak ikaragarri lagunduko ziala, ez? Bai, nik uste hori garrantzitsua dela. Eukitzia, zure ekilibrio hori, zure bizitza, mantentzia pixkat, azkenen uste kirolak eta futbola batez, aparra honditan muitze gaitula eta normala da. Milioika pertsonen ahotan gaude, begiraetan gaude, lehen esan duen bezala, jendien bizitzako parte handia futbola da eta emozionalki gora beratxoa izaten da, baina mantentzia pixkat zure maila familiarra edo futboletik kanpo da hona, nik uste laguntzen dula, gehien bat nire kasun bezala lesio bat eta gauzak gaizki datozenen behintzat hor jarraitzeko eta behintzat hor guztiagatik babesteko, ez? Eta bai, eta honen harira gaina, presio guzti honen harira anekdota bezala, nik asko sufritzen nien orduan gurasoengatik, ez? Esaten nik, ni egunero etortzea galdetzea eta ni badakin nola nahi eta ni nire esplikazioak eman xiet eta azkenean, nire burua da, ez? Baina askotan betzatzen nuen, segurazki, bai nire gurasoi, bai nire emaztea, bai nire egunero jongo zaskile beste 40 galdetzea eta zemuz da, kotxaua, eta nire sufrimenduik handina askotan hori izan, ez esatea. Zenbat, ni hain naiz pasatzen, baina nire inguruko guztia ere zenbateko karga eukiko ote duten tema honekin, ez? Eta askotan naiz, eta ni ondo eo, segurazki beraiei horren besteik galdetziaz, pentsatuko dute ni gaizki nahola. Ez, atezu, gurasoa egongo diagunero eta esango, ni semia gaizki da, ez? Hor, sufrimendu puntxo hori banekan. Eta elkarrizketa holako batetikan, azkenean beti etxetik handitze benean, da, zemuz da, ondo, ondo, gaur naiz da. Egun batean, beti ondo zaudela esatezu. Eske ondo nago. Claro, behik, azkenean dakaten hor zurrumilo hortan, pentsatze benik egon dela xiskoin da, hor lurria, etxo polbo. Ondo nagola, lasai, eskuiko nenetan nago, lasai. Beti ondo esatezu eta ez baliate sinistuko bezala. Eta holako elkarrezketa batean, batekin hori komentatu nire, oantxe hortan nire sufrimenduik handina, nire kezkaik handina dira gurasoak. Nola eraman gauten prozesu guzti hau, egunkariak, telebistak, ikustu bere semia, horrez da hola, bat beste. Eta esan zian esaiek, tio. Esan, hostia, pues claro, no? Esan ingo ziet. Eta junitzen egun batean etxera, eta esan, mira, ama, ondo nago baino, kezkaik handina hori zerrakaten, eta nala, zuek sufritzen egotia honetik. Nire kezka handina da, zuek oain gaizki egotia sufritzen egotia guzti honen gatik. Eta, nire gurasoa ja, relajatu zidan, amare malkotan, azkenean, presio asko dakate, semia hor sufritzen ikustegue, baina hori esan nien izatzen liberazioa denontzako, esateko bezala, ondo nago, egon lasai, gaina nire preokupazio handina da zuek. Eta orduan, karo, behak ikusitu denean, beraiek ziala, esan zuen, orduan de lujo. Hor, lasaitu ginean denok nik uste, eta, izan zen, prozesu hortako beste klik bat, besterik gabe, guain igual txoaki bat emateuna, eta momentu batean zea dana, baina zaudenean hor zurrumilo batean, eta foko guztiko hor egunero azkasunean gainean, garrantzitsu dira. Bai. Inguru horrek ikaragarri laguntzen dik, eta azkenian, gero baita, askotan niri gertatzen zaila gaitzakin, ez de konparatzea erren, baina izena oso lodia zekak. Nik ikusten diat nire egunerokotasuna zer dan eta etzekak hainbesteko garrantziarik ez, baina nire gurasoek zenbat aldiz galdetu kontezieten, eta Mikel zer, eta Mikel beti ondo daula esaten nahi da. Gezurretan nahiko da, zer dauka, barrotik handaka mina, ez daki. Eskotan guk ere sufritzen dugu beraiek ze jakin gote duten. Eta guain gainera ere gurasoa izela, ni ere aitan nauk eta beste modu batean ere ikusten dek, ez? Bai, askotan gurasoa izenean ebai zaila, seme-alabak izateko zerbait dakatela, ez? Zemuz da ondo eta esan zerbait, ez ondo eta beti zai bezala hau eta igual egila da eta ondo da.
Baina, bueno, azkenien nik uste bizitzan arazoa dauzkaula, gauzak etortzen diala, lesioa gauzak, eta gero gu gaitukela garrantzia emango diogunak, ez? Orduan, lehen izaten, perspektiba kontua, jendia ikusi dezakegu esgintze batekin, imagina honi xisko indan hola, eta beste batek igual hilala biziko zerbait pasadula, edo hankarik ez daukala o lo que sea, eta bizitzari aurre egiten izugarrizko alaitasunakin eta goguekin, ez? Orduan alde horretatik arazoak etorri dituk, nahi eta nahi gabe o gure ardurakin o ardurari gabe, baina bueno, hortik aurrerakoan responsabilitate guztia guriak eta hori nola ekite joken, ire eskusiok ez beste inorren esku. Nik askotan akordatzen nauk Amets Arzaiuzen Minan liburuan Ibrahim Abalden bideo hori dana eta bizitza hori dana kontatzen da, nik irakurri nianean esatenean. Nik zesan behar diot hori. Afrikatik, justu bizirik urtedan persona batik, nik ze lesio eman behar diot. Aldatuko litzakenegatik? Jo, dudaik ez. Ni baino beto ez dut uste. Bizikoan eginez, ez? Orduan, perspektiba kontua ere bada, ez? Eta, sentido horretan irutzen zaik, bizi izan duan prozesu honek ikasteko balio izan diala? Bai, guztiz. Elkarrezketa baten baino gehiago esan dut, baina Amets Arzaiu esan dut, bertsolari ditiraz, lesioa izan da lanetzako, ez? Dudik gabe, nik inguruko izan dut, netzako lesioa segurazki kirol ibidea moztuian gauza bat izan da, baina datozkiten beste 40 urtetarako izugarrizko lesioa, ni neure beste egoera baten eta egoera zail baten ikusteko eta presio askokin eta ezautzeko ere eman dia, bai ni eta bai ingurukoi, eta nik uste oso ondo etorri zaitela datozkiten urte guzti hauek bizitzeko eta aurre egiteko, ez? Futbolarion ibilbidea hain apartxua da, askotan bukatzen zunean ez dakigula bukatzen, o ez dakite bukatzen, o ez dio balio ematen benetan dauka nahi. Eta segurazkinik, bi urte terdi hauetan, horren beste denbora pasata gero bueltak eman da, azkenen baloratzea dituzu benetan bizitzak ze gauza dian garrantzitsuk eta elkarte baten gaude, lagunekin elkartien egotea, familiakin, gauza asko gaude balio ematen diezunak eta alde horretatik gogotsu eta indartsu nahiz eta bukaera bat olako eduki datozten guztitarako, ez? Eta esate dizu, segurazki, eta zure elkarrizketak ikusita, besteek izan dituzten bizipenak askoz gogorragoak izan dira, eta niri azkenean ez dut txorkatil bat okertzen duzu, baina, mediatizazio horrek askotan dena komplikatzen du, ez? Ze arazoak guk hemen dakau, fisikoki eukitzazkezu deno azkau, gure zailtasunak, baina hementzio gasuntu, hementzio motorra, eta hemen forte dauna, kampeon. Bai, sentido horretan oso desberdina da galdera badek, oso desberdina dek ire partetik hori bizi izana etxeko taldean, Zubietatik eta Donostiatik eta Anoetatik bertan, dagoen klubeian jokatzea edo eta jokatu izan bauan, Castellonen egon nintzen bezala, han bizi izana hori? Zagiz esan. Azkenean lesioa eukita eta presio hau eukita, azkenean nik hemen asko gozatu dit gauzak ondo jundianean, baina gauzak aski joaztinean bai, mentzaudez, zure herritarrekin, Real Zale guzti zinguratuta, familia guztia Real Zalea, zailagoa da eramaten, askoz pertsonalagotzat hartzen dezu, ez? Bertan zaudelako. Orduan akaso lesioa hau eukibanu, ez dakit, no? Inglaterran o beste nubaite, segurazki askoz lasaiago gunitzala. Enukelako kiko inguru bat hain Real Zalea o hain bertakoa edo enukelako segurazki horren beste jende ezagutuko, ez? Orduan, jendia ezagutzen duzuena oso ondo da, apoioa dakazulako eta gertutasuna dakazulako, baina, era berian, deskonektatzeko ere zailtasuna dituzu, ez? Baina, dudik gabe, balantzan jarri berbanu, jenderik ez ezagutu deskonektatzeko edo jendia ezagutu babesa eukitzeko, nik uste alderdatikan ez dakatela inongo diskusioik, ez? Etxian bezala inoinez daude, gauzak ondo dihoaztinean, gaizki dihoaztinean, eta babes hori sentitu dut, mila aldiz esan dut, eta alderdatikan privilegiatu bat sentitzen naiz. Nik esan nian, elkarrizketa adostu genianean, ni bazkide izan ninduan, anoetan da,
nik utzi nioan, nik geizki pasatzen nian. Inguruko giro horrekin da jendeak bere malaletxiak ateatzen zizkianian eta gaur egun Ipuruan ere ikusten dira. Alabakin joatiak batzuetan atzerak ematen ziak, eta atzo esaten nionian onan entorrela eta Ipuruara joatia gustatzen zaiak berakin. Polita da, 8 urtez eskak, eta gustatzen zaiok bera ere aitakin joatia, baina esaten zian, atzekuek zenbat insulto botatzen dituzte. Batzuetan zaila deke, bai, ez? Inguru hortan bizitzia eta gainera, zelaian erdian jokatzen hile onda, baina eta zaila guai dute zaila, batzuetan. Bai, nik uste kirol mundun, eta futbola esango nike, baina usurbilenik eskubaloia jarraitu dute bai, eta beste kirol batzuk zaletuok aspaldi galdu genila neurria. Kiroletik nik uste oso urrutik gaudela. Kirola bera, ni oso kirolari ez da kirolak maite ditut eta kirolak izugarri gustatzen zaizkit, baina gaur egungo kirolak oso kutsatuta daude. Kirola bukatzen dalako eta ematen orduan gero beste kirol bat hasten dalako, ez? Bai programak, bai epaileak, bai ez dakize, bai txutxu-mutxuak egunero hitz egiten dana. Eta horra dana kutsatu egiten du, ze gero zelaira juten geha eta izugarrik esaten aztegea. Bai epaileai, bai gure jokalariri, bai besteei, nire bain zelaitik zelai biltzen hauk eta lotxa pasatzeit askokin, porque hain kirol polit batetik askotan sortzen den ambientia okertzen danean dena. Baina, hor ja nik uste etzak gaula soluzioik eta nire bintzak guztatzaileak 80 minutu goitaz gozatzea eta gero hortik kanpo dan guztia, alde batea utziko bainu, askotan hobeto, baina, izan da dena gehitzeko. Azkenian ere batzutan aztu iten diau jokuan zaudetenak eta epailea bera ere persona normalak gehala, ez? Karo, eta jokuaren partituk eta behai egabe zuen nengo futbolik adibidez. Ni hasiko hain epaileak hemen aurpegi jateatzen, ez da kontrako egiten. Epaileak hortze dudek, epaileak gabe zuen futbolik engo eta norbait egin berdik. Eta oso lan zailak eta egunetik egunea zailo. Orduan, nahiko merito baiek. Futbitoko partiduak eibarren arbitratzia baino gauza eskasa horik etzagoan. Nahi honean korrik aurten. Horrate, nik asko respetatzizkit. Eta horren goituk lehen mailakoa, behin soldatekin eta pentsatu dezakegu alde kontra, genetikan ikusi diau eta entzun diau, baina honik uste neurri bate baiziokela eta hortik ez tekela pasaber. Baina, hori ja beste kontua. Horrez gaitu zartuko. Horrez gaitu zartuko, ez. Nola gogoratzen dek profesionalizateainoko bidea, ez? Azkenian oso bide gogorra irutze zaiak, oso gaztia dan ume batentzat, dala mutila neska, iristia eta bide hori dana, ikadibidez, ire umei gustatuko litzaiak futbolista izatea, ez ja futbolzaria, futbolista izatea. Inoiz pentsatu egorren inguruan? Bai, pentsatu dite, eta ne dudaz eskat. Leheno esan dako bat, nik uste kirol bezala zoragarria dela, nik futbola bideratuko ditut baina eta nahi dut bereai jolaztia. Kirol bezala sortzen izugarrezko balioa dazkala, baina bai ematite bai pixkat pereza eta beldurra inguratzen gauza guztingatik ez. Baina bai, nik uste azkenean kirola itea osasuntxoa dela, gaina taldeko kirol bat itea bai futbola o bai eskubaloia edo pelotan azte bai are, nik uste kirola itea gure etxean ez dela negoziatzen eta gustatuko litzaiak ez, baina egia da bidea zaila dela, nekasun ja 14 urtekin jateran izan kanpora bizitzera, apustu bat inez, eta azkenean ondo atera da, nik izugarri disfrutatuet, baina kontrakoa pasatzea bat zeon, gehieni pasatze zaien bezala. Eta hori gestionatzea nik uste dela garrantzitsuna, ez? Orduan, galderakin korapilatzen eta bizkat gure aurren perspektibotan nik uste aurrak hortako prestatu ditugula, ez? Ez izateko eliteko jokalarik, baizik eta ondo juteko, segurazki xuxen balin bai joazti, ailatzeko aukera gehiago iztuzela, baina segura ez di ailatuko. Oso zaila delako eta bide hortan geratuko egalako, bai berezko dauden gauzengatik, edo beraien esku ez dauden gauzengatik, edo lesio batengatik, edo batean bikoitza ikusten hasiko diralako. Hobeto da pixkanak hori preparatzen jun, lasai, eman errealitate guztia, pixkat beraek jaten jun daitezen, eta indezatela bere bidea. Nik uste guk gure buruan
Pentsatzen degula, nik oain hemendik joan naiz bidea, eta bizitzak esaten dizu, txikito, oain hemendik, oain honea, oain etorri honea, gure aurrei, beste horren beste dugu. Bai, Markelek berriz aipatzen diat, rekurrentea da Markelekin akordatzea. Markelek esaten zian, nola berak nahi ziana uala, bere semiak autosufizientiak izatea. Ematia tresna batzuk eta ikasgai batzuk, gero eurak egin dezatela nahi dutela. Baina ikasi dezatela. Bai, nik uste hori dela guk inberdeuna, baliabide desberdinak eman, gurekin sortez denbora pasa, ikusi guk ze jarrera hartzitugun, egoera desberdina aurrian, nik uste esan baino gehiago momentu oro begiratzen ezaizkigu dela, eta hor badakaula responsabilidad handia, askotan ez gara kontuatzen, baina egunero bere daude, eta nik uste gehiago ikasten dutela gu nola portatzen egean, gure jarreran arabera, bai kalian, bai zentokitan, uste demo guztien egiala informazio bat jasotzen, eta gero nahi gabe beraiek ere hori erabiliko dutela. Ikusten duten hortatik askoz gehiago jango dute, guk momentu baten zerbait esplikatzen egotia baino ez. Orduan, hor urtetako lan asko daukagu, baliabide horiek nik uste hola emateko modu honen horixe dela, pixkat gu eredu bezala izan da eta gure jarrerak neurtuz eta pixkat batez ere beraien aurrean, eta horrela ikasten dela ez, eta ez da zaila, eta askotan kontuatzea ostra. Hau ez da jarrera ona. Eta horra adibidez, lezilua eta biziuan prozesu horrekin, irutu zaik zerbait transmititu ahal izan diala? Txikiak izan ditu. Txikiak zian bai, ez zuten ezautu, hendikan erretiratu nintzanean, Marenek izango zituen 3 urte eta bestia jaio berria zeon. Ez dut ezagutu prozesu hori nik uste ez dut ezagutu. Emaztiak bai, hor egon zalako onduan eta prozesu guzti hori jarraitu du eta lagundu du eta beste esperientzi bat eduki dugu zentzu hortan. Erresa ez da nahi izan, noski, nire etxe aldatzen izan bezala, egun guztia hortik ibilita, o bidaiak, o nire aserriak, o makuluekin, o kortikoidea tope emanda, ezin nula zerutatik gora, un tiro, hor prozesuan, gure ibili gaitu, azkenean, horren beste maite dugun kirol horri azkenen aukera hori emana jortan, denetik indeu eta momentu hortan etxekoke asko eustu, baina bai, seme-alabek ez dute hemendik aurrera entzungo dituenak ikusiko dituen, ikasiko dituen eregatik, baina ez diat ezautu. Beste kirol batzuetan eta jarraitzen dek, ez? Bizikletan erantzun diat ondo ibiltzea izela. Bai, ezin dugu geldik egon, eta bai, frontoira edo padelea, bizikleta, o mendira asko juten hauk, eta hori bai ikusteiek etxekoek, hasi gebira. Horrenengo jarrera ere guri hori dek, kirola egin, beraiek kirolera bultzatzeko, eta bintzate hori transmititzeko. Eta guain, behiratzen duanean lesioak ekarri dizkian, utzi dizkian ondorioak, nola ikusten dek? Guaindik eta gutxiago izan dela, o naiz eta futbolera ustera behartu hau den, ez dela ezer, o ondia izan dela, o denborak ematen dian perspektiba horrekin? Bai, pozik niok, pozik. Nire kezketako bazan, ni oso kirolaria izan du naiz beti eta ezin da geldik egon, eta nire kezketako bazan, azkenean ikuste dituzu taldekideak, ez diala ondo geratzen, ez? Bere kirolibidea bukatzean, kirola inalizatea. Bizikleta, o mendira jun, bintzat oinez ibiltzea edo... Aztakei bat emateu, baina taldekide asko bazkat ezin dutenak okorrik egin, o menisko gabe, o 6 operazioekin edo gauza asko. Presio handi bat eman dula. Bai. Orduan nire kezketako bazan hori, bintzat kirolibidea fisikoki ondo bukatu, niko ontsetxo orkatila mugimendua uneko erdila baino gehiago galduta dakat, baina, normal bizi naiteke, kirola indezaket, batzuk ez, eta goi mailan dudik gabezet, baina inditzazket, eta nik esaten bezala kirola indan anestesiatzen naiz, eta datorren guztiai hobeto egite zaio. Basekak zerbait, ez, kirolak, bizikletan adibidez, itotzea izen momentu hori, ez, aldapan gora, eta gero aiatu gainea, eta Bai. jetxita bueltatzea izatea. Kirola azkenean desahogo, nik sentitzen dit, eta
baina aurrekin, eta bueno, hirugarren are eukilu, eta nik uste kirol pixkat ditekenean ja pixkat anestesiatzea izela, lasaitzea izela, eta etxeko kontu geho bestera batea amateala, ez? Orduan, bai oan ere kezketako bat, ikusten ninean hasi ginela ebakuntzak, bat bestien atzetikan, ebakuntza guztiek dakartzaten arriskuekin, infiltrazioak, alde batea bestea, zatu non bala. Guazen dana egitea, baina, bintzat, horrek ondo bukatu berdik, ez dine bukatu hemen, eta katena baina asko sokerro. Askotan, geratzen gaituk futbolistan partei politenak ez? Dala, gola sartu, egazkinen hain, eta honek, hainbeste irabazten du. Da, hainbeste neska dauzkatzetik, eta gero ez dena kontatzen da igual, persona horrek amaitzen duela bere kiroli ibilbidea, eta diruak igual joan diala, eta bere osasuna ere, bai. Bai. Eta hori askorena da. Privilegiatu gutxi batzuk izateu egos karrera luze bat, edo lehen bailan, ordaintzen duen talde batian, edo bintzate goi mailako talde batian, baina euneko 80 pikoa, bigarren mailatikan bera dabilena, jolasten dabil gustatzen zaiolako, fisikoki prezio altu bat jarriz eta ekonomikoki egunerokotasuneako ondo ez, baina bai, iristen da momentuan, duen fisikoki segurazki bukatu duzu nahiko xiskoin da, eta gero jarraitu inbiar ez, zure bizitzai aurre ematen. Orduan, ni uste hori politia ere badala, kirol ona dalako, politia dalako eta asko gustatzen zaigulako, eta askotan beste gauza askori uko egiten diola futbola asko gozatzeko, baina bai esan dezu bezala, bukatzen danean, kirolezko kontaktu guzti nik uste gehienak badakatela ez, hortikan. Baina, asumitzen duen gauza bat dala, illa denok ibiltzen geha eta kolpe horiek ondo onartzen ditugula. Eta ikusten diat ondo onartuta daola eta ala jarraitu bezala. Hori, dudik ez. Eskerrik asko, Imanol. Oso ondo, hiri.